Zeanek, gelitzen zaizu etxean polboroirik edo turroirik? Ba, turroiak bai, eta ez dut ez zer jakin nahi aietaz. Nahi bauzu, paituko izkizut. Ba, ez, zakit, nire etxean, seguru nago, ez dela, ez dagoela, zenik ez dut erosten, osak epentsa ez dut nahi zurerik, baina, bueno, susmoa dut gurasoenean, jadanik ere ez dela gelditzen, ego berrian arrastorik, erosi zen, baina ez da geldituko. Ez bada, hori igual bai, ama, abitzen ari bazara erantzunen didazu, pero xeago, hau entzundakoan, baina seguro mazapanak baditugula oraindik. Beraz, arrastoren bat bada oraindik. Eta, bueno, eta mazapanak ze... normai ditu, bueno, hori. Ja, bueno, dena den ze oraindik burua egu berrietan, ze ja pasa dira egun batzuk, eh? Pasa dira, bai, egun nahiko txo. Baina, bueno, eske, nik burua egu berrietan dut, baldin eta jendea oraindik urte berria zoriontzen ari bazait. Ez zugatzen hori. Bai, eta gertatzen zait ere, nik ez dakidala ze momentura arte esan behar dudan, batez ere, ba, holako ez dakit mezuetan, laneko mezuetan eta hola formalagoak diren hoietan, ez dakit ze momentura arte esan behar dudan. Ja, batzutan nik erabiltzen dut lege bat, ez da oraindik ikusi ez bazaitut, urte berrian basango dizut, edo bestela, beste lege bat badago. Ez bauzu ikusiko. Ja, bakarrik. Bueno, ez da oso eraginkorra beti behintzatez, baina bestela, beste lege bat da, ba, bueno, etxean mazapanak diren bitartean, ba, zorion du daiteke, vale, urte berria. Bueno, eta esan duzu, zurean oraindik baituzula mazapanak, bai. Ba, orduan, zure baimenarekin, vale. Urte berrion, uxue, eta urte berrion, entzule, orain bai, ze, bueno, berria FM ere sartua zaigu, honezkero, 2024an. Berandu, baina sartua, eta songian, bai, egina diogu arrera beraz hemen ere 2024ari. Ongi etorri. Eta eginak egin beharrekoak, ongi etorriak, beraz, eginen dugu aurrera, ze podcastik gabeko aste hauen ondotik badugu zer hitz egina, eh? Bai, badugu zer hitz egina, ez bakarrik azken egunotako kontuei buruz, iazko kontutxo batzuk ere, ba, nik uste karri beharko ditugula, izatez. Hori da, dena den, bueno, aurrera egin aurretik, aztu gabe, zer modu egu berri garaiko familia itzorduak, orduan uxue, egu berri feministak edo gizonkeria gehiagi. Claro, egia da, guk egu berrien aurreko saio hortan, bueno, ez dakite gurtu genituen egu berria, baina behintzat nahiko kritiko aritu ginen, ez da, bai. Familia itzordu hoiekin, gizonkeriak beti, baina, bueno, nahiko ongi egia esan da, edo bestela, beste baterako utziko ditugu hoiek, kontatuko dugu besteren batean. Hori. Orain bai, aurrera. Berria FM. Berriako podcasten lista. Opalea! Berria FM. Ez dakita dos zauden, uxue, baina uste dut komeni dela argitzea, urte berri bat estrenatzeak inoiz gutxitan dakarrela berarekin sekulako iraultzarik, guztizko aldaketarik. Bueno, pentsatu nahi dut, inor gutxik sinisten duela ala izan daitekenik, ez da? Bueno, ez pentsa, denetik aditu izan diot jendeari, baina tira gainera, zoritxarrez, esanen nuke gaurkoan ekarri ditudan edo eta ekarri ditugun titularrek, bai ez dapen hori indartzeko balio dutela. Bai, nire izan nahi zenbait ekartzekotan, eta 2023ko bukaeratik ere, erreskatatu nitzake hainbat, hainbat titular. Bai, hori xe da. Ze aipatu nahi nuen lehenbizikoa 2023koa da berez, iazkoa. Bueno, berez hainbat urtetako kontua da, oraindik askatu gabeko korapilo bat, eta auzi honek izen abizenak ditu. Gerard Depardieu. Depardieu, izana da gurean dagoeneko ez da, nik uste esanen nuke horreko ikasturtean ekarri genuela ez dela berria. Bai, aipatu izan dugu eta ma, sekula ez kariño hitzak dedikatzeko bereziki testu inguruan txule eta argituko dugu zergatik den berriz notizia. Labur bilduz, Gerard Depardieu, aktore frantsesak hiru auzi judizial ditu zabalik gaur egun, aktoreak bortxatu izana salatu baitute hiru emakumek epaitegietan. Hori ez gainera beste 10 bat Andrek ere salatu dute Depardieu eraso egin izana, naiz eta salaketa horiek justiziaren aurrean ez aurkeztu. Beitu orain oraitu naiz, uste dut, askotan aipatzen dugu, saio hori, baina zakit bikasoz eta aritu ginenean ere ezote genuen ekarri Depardieu, bueno, genioa delakoan, ez da, asko, zakit, barkatu ez bresan nahi, baina barkatu dizkiogulakoan, edo behintzat, bueno, oso zen ez dugulako salatu, ez, berak egindako horretan izan zen, bai, genioa ez aritu ginenean, bai. Izan daiteke. Ba, ezinbestean, aktorearen gaineko zalapartak gero eta ozenagoa da, salaketak gero eta gehiago argitaratzen ari direnez gero, baina hemen nabarmendu nahi nukena ez da bereziki jendeak erasoiei adierazitako gaitzespena. Kontrakoa baizik. Bai, ba, ukiezintasun hori ez da, ukiezin nahi dugu Depardieu, gainera, bueno,
ez dakit beharrezkoa den, baina Depardieu entzulez baduzu buruan norden, ba, Obelix da, bale? Nik horrela da esplikazen dira lagunei norden, eta hori diot, ze batzutan, badugu Obelix simpatikoaren irudia, eta ez dakit are eta nabarmenagoa den, ba, bueno, ez dugula gaiak kritikatu nahi tipu hau. Bai, oso ongi ekarpena nuen, espero, bai, baina bai, eta esan duzu ukiezin nahi dutela, ba, bai, batzuek behintzat bai, eta gainaz dute lotxarik argi adierazteko. Ez, lotxarik ez, eta hori, zenik, egia da azken hilabetetan nik ere zala aparta ozen dudela, ez, orionez, baina jakinik hainbeste urteko auzia dela, ba oso isilik gaude denokai. Gizonen arteko konplizitateak askotan aipatu ditugu hemen, erasotzaileei edo dena delakoei babesa erakusteko joera, edo behintzat salatzeko eta gaitzesteko ezintasuna. Ba, pentsa babes hori zeinen eraginkorra izan daitekeen, babesten duen hori herrialde bateko presidentea baldin bada. Zuekin entzuleok Emmanuel Macron, Frantziako presidentea. Moi, je suis un grand admirateur de Gérard Depardieu. C'est un immense acteur, il a servi les plus beaux textes. Lui aussi, c'est un génie de son art. Complet. Depardieuren zale sutsua dela dio Macronek finean, han Elisabet Lemoan kazetariaren zehabu programan egin zituen adierazpenak, gai askori buruzko elkarrezketa egin zioten Macroni, eta hori izan zen Depardieuri buruz galdetuta esan zuen lehenbiziko gauza. Haze, kontua da gainera askoren ahotsetan dela ea ez dute lioketen Legion d'honneur ohore domina kendu beharko, hori delako Frantziak inori eman diezaioken sari importanteenetariko bat. Ah, orduan pentsatzen dut horregatik egin ziotela, ez, galdera Macroni, bueno, ohore domina horren kontura, eta bueno, ez, lehenbizikoa zuek esan duzuna, zale sutsua dela, ez, clan admirateur dio audioaren hasieran Macronek. Ba, bueno, ez dakit momentu ona den, edo alako momentu batean hobek esan da, miresten duzula botatzea, ba, bueno, egokia behintzat ez, eta gainera oroitzen naiz, biskatoritu naiz hau aditutakoan, Johnny Deepen auziaz, aipatzen genuelako, bueno, salatu behar dela, edo behintzat, minimoa litzateke, akaso, ba, justo, alako ziba zabari den garai batean, loreak ez botatzea, ez dakit asko eskatzea den. Ja. Hori da, aipatzen genuen, justo, bueno, itzein genuen Picassoren saio horretan kantzelatzeaz, eta, bueno, ez da bai da sakon bat da, baina azken finean, igual, ez da momentua, behintzat loreak botatzeko, txalotzeko, edo saritzeko, ez? Beste ez da bai da hori guztia alde batera utzita nahi baldin badugu. Baina, bueno, oso zalea da, Depardieurena, Macron, beraz, bravo, Macron, bai. Bai, adierazpen mordoa egin zuen Depardieuri buruz, adibidez, alako batean bota zuen berak, inondik eretzuela babestuko alako gizone izarik, izugarri larria iruditzen zaiola errugabetasun presuntzia urratzea, eta, bueno, niri behintzat, beste kasu sonatu batzuk gogorarazi dizkidate hitzoiek, izan daiteke Depenazuk esan duzu, baina adibidez ni asko oroitu naiz Luis Rubialesen auziaz ere, Espainiako Futbol Federazioko presidentearen kasuaz. Sanberron aztua nuela, baina ez aztua ez dut auzi hori, oraindik ere badelako nahiko zabalik, gogan dute guberri garaietan, hain justu ere, ez, pixka bat berriz ere hasi zirela kontu haiek, eta bai, egia da, nola Luis Rubialesen auzian markatu, jendeak nola mintzen zen, kritikak egite zitezkionean. Beraz, ba, bai, gizon eiza esan duzu, deitu diola bai. Macronek ez da, Depardieuren kontra egiten duten horri, ba, bueno, gizon eiza izan zelako handira asko ere Rubialese ez ari garenean, baina, bueno. Baina, ohartarazpena ginen dugu, beti bezala, Euskal Herria ez da salbuespena, bale? Frantziako Gerard Depardieu, Espainiako Luis Rubiales, ados, baina gurean, bai famatu, bai ez famatu, denek ezagutzen ditugu erasotzaileak, berdin tabernan, berdin herri mugimenduetan. Halere, kirola aipatzen hasita, aipatu gabe ez dugu utziko Lointek Gernikako auzia. Bai, hori ere erreskatatuko dugu 2023tik ala beharrez. Bueno, ordurako ez genuen Berria FM publikatzerik izan, baina ekarri behar genuen gurera ere. Beraz, labur hemen dut. Abenduaren 17ko titularra hauxe izan zen Berria egunkarian, Lointek Gernikako kirola arduraduna ikertzen ari dira adingabe bati sexu abusuak egiteagatik. Titular hori jakina bolo zabalu zen, eta eskerrak. Eta, bueno, espero dut entzule, benetan espero dut, honezkero aski ongi ezagutuko duzula auzia zertan den, zer izan den, baina, bueno, datu gutxi batzuk, behintzat ez dakiena kokatu dadin.
adingabe bati hainbat urtez sexu abusuak egiteagatik ikertzen ari dira Mario López, 11 urtez Lointek Gernikako entrenatzailea izan zena. Klubean, eta hau importantea da, klubean ardura postuak zituen oraindik eta taldeko kirol arduraduna izan da kargu gabe duten arte, hau da, zabaldu zenean albistea, ordura arte kargua mantentzen zuen. Honen berri, El País egunkariak eman zuen, eta egunkari honen arabera, egozten diote Mario Lópezi, 1988 urtean, 13 urte zituen neska bati sexu abusuak egitea 3 urtez. Lópezek garai hartan entrenatzen zuen saskibaloi taldeko kidea zen biktima, lehenik Allende Salazar ikastetxean eta geroago Lointek Gernikan. Erasoak hasi zirenean, erasotzaileak 31 urte zituen, neskak baino 18 gehiago. Lehen erasoa, 1988 uztailean gertatu zen, Lópezek biktima saskibaloi partida bat ikustera gonbidatu eta bularrean eskua sartu zionean. Hortik aurrera, badakigu jarraituak izan zirela abusuak. Eta kontua, ezen bakarrik izan, bueno, El Paisek eman zuen salaketa honen berri, baina notizia zabaldu ondotik gertatu zirenak ere badira hemen nabarmentzekoak. El Paisek notizia zabaldu zuen egunean, Gernika taldeak esan zuen klubak, egun horretantxe izan zuela Espainiako Federazioaren ebazpenaren berri, hori zela gertatutakoaren inguruan izan zuen lehenbiziko albistea. Baina, Gernika Lumoko sare feministaren eta klubaren bertsioa ez atoz bat, argitaratutako oharrean, sare feministako kideek azaldu dutenez, uda hasieran izan zuten kasuaren berri haiek, eta hori jakinda klubarekin harremanetan jarri ziren. Udan, zenbait bilera eta da izan zituzten, Lointek Gernikako zuzendaritzarekin, egoerari irtenbide bat emateko asmoz, baina klubak ordea, sareari azaldu zion zailtasunak izanen zituela entrenatzailea ordezkatzeko. Beraz, azkenean, feministei helarazi zieten, ezen zuzendaritzan, babesleak eta jokalariak ados zeudela López entrenatzailea izatearekin, eta hori egingo zutela. Egun batzuetara, taldeko zuzendari Gerardo Cardinak onartu zuen bai utxe egin zutela, alako gero izan ziren alako reakzio batzuk, baina esanen dugu, berandu, ez garaiz. Auzia, abenduan lehartu zen, baina zertarako nahi genuen hemen aipatu, gaur, besteak beste salaketa ozentzeko bai, jakina, baina batez ere, hemen nabarmendu beharrekoa iruditzen zaigulako sare feministak ekiniko kudeaketa. Bai, eta inzuzen ere horregatik, Berriako kazetari Maite Asensiok elkarrizketa egin zien sareko kide Arlet Apraizi eta Garbine Delgadori. Entzule alduzularik irakurri elkarrizketa, bertan hainbat eta hainbat azalpen argigarri ematen baitituzte biek, dena dela atera dugu elkarrizketako pilulatxo bat. Asensiok biktimaren anonimotasuna mantendu nahiari buruzko galdera egin zien kideei eta hau izan zen erantzuna. Aurreko zegoen duen zabalduko zala gizakia garelako, eta nik uste dut instintiboa dela errelatoei aurpegiak, izenak eta bizitzak jartzeana. Ulertzen dugu, ariketa mental logiko badala, pues saiatu gaitezen neutralizatzen, ez? Esan nahi dut gauza hauek zabaltzen dira gutartean egon edo ez. Eta gure erabakia izan zen, guk egingo duguna da, zentralizatu informazioa edo pixka bat ordenatu informazioa. Orain dela 20 urte baino gehiagoko erasoa da, jaso genuen lehenengo egunean. Adin txikikoa zen, erasotzailea Mario López da, eta agresio sexual jarraitu batengatik da. Hortik aurrera ez dugu ezerekin espekulatuko. Audio hau Maite Asensio lankideak eman digu, hauxe izan zen, eta bueno, balio du, era berean ikusteko nolakoak diren ez da, alako elkarrezketak, ikusten dugu hor atzekalden soinua ere, baina oso baliagarria zaigu bai, haien hitzak aditzea, eta dena dela, entzule, irakurri elkarrezketa osoa. Ze mamia du, datu asko maten ditu, bueno, xetasunak auziari buruzkoak, baina batez ere diogun bezala, kudeak eta on bati buruzkoak. Bai, eta esandakoa iruditzen zaigu Gernikako sarearen kudeaketa ona badela aitortu beharreko modukoa, jakin dutelako auzia behar bezala bideratzen eta jakinda izanen zela errelatoa aldrebestu nahasi eta dudan jarriko zuenik hartu zituztelako behar adina neurri. Bai, eta jakina elkarrezketan Delgadok aitortzen du ez dela erreza, alako zerbait egitea, eskatzen duela denbora, energia, eskatzen duela osnarketa mordoa, elkar zaindu beharra ere beti izan behar dela jakina, aintzat hartua behar duela horrek, ezta? Elkar zaintzea dela minimoa, behar bezalako pausoak ematea beharrezkoa dela, baina behar den erritmoan, azeleratu gabe, dena, bazur
aritzeko, ez lasterregi, zuhurtziaz. Eta, bueno, azken esaldi batera irakurriko dugu, ze bai, gora ipatuko dugu haien kudeaketa, baina horretan ere ezin dugu utzi, ez da? Hau dio Delgadok. Ez gara profesionalak, instituzioek egin beharko luketena egiten ari gara, baina egia da, feminismoak beste modu batera egiten duela. Berria FM. Berriako podcasten lisa. Berria FM. Ba bai, biolentziaz ari gara, indarkeria matxistaren adierazpide lazgarrienetako batez, biolentzia sexualaz, abusuez, eta ari gara alaber impunitateaz. Ze bai, indarkeria mota horrek badu gizartearen gehiengoaren edo behintzat zati handi baten arbuioa, baina oraindik ere erasotzaileek erdiesten dute impunitatea sarri. Ba, gaurko saioa baliatu nahiko genuke gauza bati buruz hausnartzeko lehenik eta behin. Zera, biolentzia ikusgarrienean edo ezagunenean ere oraindik halako zigorgabetasuna baldin badago eta biolentziaren adierazpide agerikoak eragoztea hain komplikatua baldin bada oraindik ere, ze gertatuko da indarkeria mota ikusezinagoekin? Gizartearen zati handi batentzat oraindik ez ezagun den indarkeriarekin zer? Hori da. Beitu, itzulin gururi gabe. Entzule, jarraian biolentzia obstetrikoaz hitz eginen dugu. Azken urteetan gero eta gehiago izendatzen eta salatzen ari den arren oraindik oso ezkutuan dagoen indarkeria mota bat delako, baina guk argi diogu, indarkeria matxista da. Bai, eta egia esan edozein unetan hitz egin genezake hontaz, baina oraingo hontan argitalpen batek bultzatu gaitu gaia berria ez omen jorratzera. Izan ere, Estitxu Fernandez psikologo eta idazleak sortze berri bat izeneko liburua plazaratu du berriki, Txalaparta argitaletxearekin hain zuzen, gai horren bueltan. Eta bueno, hementxe dugu zuzu ikusten, baina parean liburua postit ez betea, apuntez betea, azpimarrez betea, eta hotxe dugu eskuartean orain. Bai, eta aitortzen dugu, liburuari esker indarkeria obstetrikoari buruzko gauza asko jakin ahal izan ditugula, edo bueno, hala gertatu zain niri behintzat, ze uste nuena baino gai mamitsuagoa eta sakonagoa dela iruditu zait, egia esan, eta esan dakoa. Asko ikasi dut gaionen inguruan, nahiko ez ezaguna zelako niretzat. Nik ere asko ikasi dut, egia da, oinarria ere nuela oso landuaz, aitortuko dut nik deus gutxinekien indarkeria obstetrikoaz, eta hori ere bada zerbaiten erakusle ez da. Bai. Bueno, nik 26 urte ditut, interesa bai, baina inoiz naiz heldu asko jakitera gaioni buruz, ez? Eta, bueno, liburu honi eskerrak besteak beste eduki batzuk eta ere ikusi dituelako azken aldi honetan, baina honi esker ikasi dut zerbait. Eta batik bat, ba, liburuak hasiera mamitsu bat duelako, oso mamitsua, lehenik eta behin gaiaren inguruko irakurketa teoriko bat egiten du Estitxu Fernandezek, eta ondoren 12 emakumeren lekukotzak dakartza liburuak. Biolentzia obstetrikoaren 9 biktimarenak eta errespetuzko erditzeak izan dituzten 3 profesionalenak ere bai. Eta sarrera horretan, aipatutako sarrera horretan, Fernandezek askotariko ariei heltzen die, besteak beste kontzeptuaren azalpen bat egiten du, terminoak berak otzikara sortzen duela dio, batez ere osasungintzako profesionalen artean, mina nahita eragiten dela iradoki lezakelakoan, baina terminoa askorentzat ez ezaguna izan daitekeen arren, neronerentzat ere ez ezaguna, aski ez ezaguna, ba, terminoa ez da berria, inondik ere, 1828an jaso zuen lehenbiziko aliz, medikuntza alizkari batek. Eta zer da indarkeria obstetrikoa? Ba, naziartean ez dago adostasunik definizio bateratu batez hartzeko, baina Estitxuk hau proposatzen du. Haurdun dauden, erditzen ari diren edo bularra ematen duten emakumeen jarraipen gineko obstetrikoan ematen diren praktika eta jarrera medikoak, ahoz naiz ekintzez, emakumeen eta haien umeen eskubideak, desioak, erabakiak, beharrak, emozioak edo eta duintasuna kontuan hartzen ez dituztenak. Eskertzen dira alako ez definizioak, alako bilduma bat egiten dutenak, eta aipatuko dugu dena dela Estitxuk alako azalpenak ez ezik adibide asko ere ematen dituela, hau da, ez praktika asko zerrendatzen ditu, bai, bueno, eragin fisikoak dituztenak, psikologikoak dituztenak, aletuko ditugu aurrerantzean, eta bueno, egia da eskertzen da, ze ez askotan nabarmentzen dugu izena duena dela, ez, eta beraz, ba, eskerrak indarkeria honek ere izena duela, ze egon badago. Horixe, eta sarreratxo hau eginda, uste dut hobe dugula zuzenean dakienarekin hitz egitea, diogun bezala asko duelako esateko. Estitxu, kaixo, ongi etorri Berria FM-era.
Ai, eskerrik asko, neskak. Eskerrik asko zuri, gurekin izateagatik. Estitxu, aspaldiari zara amatasunaz hitz egiten eta idazten, divulgazio lana egiten, besteak beste, honen aurretik bi liburu argitaratuak zenituen, Gure Erditzearen Jabe eta Ama Eme Ume, bigarren hau Erika Lagomarekin. Oraingoan Sortze Berri Bat lanarekin gai esanen dugu arantzatxu bati heldu diozu, arantzatxua besteak beste zaila izanen delako ustez gu zaintzeko dagoen horren aurka jotzea. Baina liburuan argi uzten duzue, zuk zeuk eta testigantzek ere bai, helburua sistema seinalatzea dela. Hau da, egiturazko violentzia bat dela indarkeria obstetrikoa eta ez direla kasu bakanak. Hori da, bai, ez da inola ere profesionalak seinalatzea edo errudun sentiaraztea asmoa, inola ere. Egiturazkoa den heinean indarkeria hau profesionalek beraiek ere pairatzen dute. Barruan gaude denok, ez? Orduan, asmoa da seinalatzea, osasun sisteman ere presente dagoela bizigaituen mundu hau. Ez duela zertan egon aparte. Eta emakumeak beraien prozesu psikosexualak bizitzeko alek eta azken zailtasun ditugun dakigun hontan, ba, seinalatu behar da, osasun sisteman ere oztopoa jartzen dizkigutela, indarkeria eragiten dutela gure prozesu psikosexual hori alek eta libren, alek eta ba, gozamenetik, alek eta urbilen, eta guk nahi dugun bezala bizializateko, ez? Azkenen hori da erraten duguna, eta oztot oso agit logikoa dela, ez? Zergatik egon behar du osasun sistemak libre, zergatik osasun sisteman ez da egonen indarkeriarik bertze edo zein esparrutan ematen baldin bada. Ez? Eta esparru bezala seinalatzen ditut, familia bera, dikote harremanak, beraiek, hezkuntza sistema judiziala, bueno, instituzio guztiak, ez da? Adrien Ritzek zeungi esate zuen, gauza bat dela amatasunaren praktika do bizipina, eta bertze bat instituzioa. Eta bertin, familiaren instituzioa edo bikotearen instituzioa edo kuadrilarena edo lanarena edo baitegiena edo indarkeria presente dago non nahi eta osasun sisteman ere baita profesionalek beraiek ere pairatzen dute. Bai. Justo aipatu duzu, bueno, pairatzea ez, profesionalek ere pairatzen dutela, ez dakitzen aurritan den eta izan den ez, bueno, liburu hau ontzeko prozesuan ere estitxu, mingarria zaila, bueno, ohartze hori ez, ez dakidalako adibidez, zuk elkarrezketatu zenituen emakume hauen kasuan, ordurako oso kontziente ziren pairatua zutenaz, edo agian elkarrezketa hauen bitartean are eta gehiago hartu ziren sufritutakoaz, eta beraz, bueno, min hori ere kudeatu behar, ez da? Elkarrezketatu ditudan emakumeak denak ziren agitz kontziente indarkeria pairatu zutela. Eta nik uste dut horregatik ere aukeratu nituela, ez? Zer balimagara kontziente, edo da indikan da dugu agitzargi, susmatzen dugu, baina agitzargi ez, hor oraindik zaude seguruenik zauria guri dagoela. Udan hor ezin duzu, ezin nion, demagunik ezagutzen ditut, emakume ama pila bat, eta beraiekin egoten naiz, ez? Eta ikusten ditut, batzuk oraindik ez dakitela agitz garbi zer den pairatu dutena, eta, bueno, ordan hor ezin duzu bultzatu, kontzientziara emakume bat berak egiten du, noski egon zaitezkela bere ondoan eta seinalatu zerbait edo iradoki, baina batzuen ibili behar duzu agitz kontu, zer trauma ondia egon liteke, orduan ibili behar dut kontu, zer pertsona horiei, emakume horiei ez nieke sekula eskeniko garbi, argi eta garbi, indarkeri obstetrikoari buruzko testigantzak behar ditut, ez da, beraiek ere akaso ez dakitea pairatu dutenik, ez orduan, hauek bai banekien beraiek ala ikusten zutela, azekitela indarkeria pairatu zutela euren erditzean, akaso krisek ez hainbertze, kris da kartzelan preso zegoen bitartean erditu zen emakumea, eta ez dakit berak indarkeria obstetrikoa hitza erabiltzen zuen, baina bai kontziente zen, eta hori banekien aurrez kartzelan preso egonik indarkeria ja bazegoela, ez eta orduan bazekien berak bere erditzean indarkeria egon zela, nik ere jakin gabe bere erditzea banekien, egon behar balima duzu esposatuta, edo guardia zibila, edo polizia aurrean duzula erditzen mapentza, ez? Hor indakeria dago hasieratik, nahiz eta erditze fisiologiko bat izan, edo zu nahi duzun erditze, ez zin da izan zu nahi duzun erditze bat, ez? Abia puntua hori da, orduan, hor berak igual akaso ez zituen erabiltzen hitz horiek, terminoa bera, baina biok tienekien indarkeria zegoela, orduan nik planteatu nionean ez zuen noski ongi hartu zuen, ez? Baina, bai, ez, denek zekiten zepairak zuten, eta uste dut, ia denek, akaso usue zain bertze, usue da,
umea hori da, umea bueno, gaixotasun bat du bizitzarekin inkompatibilea den, orduan ba, bortzakarren hilabetean edo ez pixka lentxeago erditu behar da, baina ume hori ez da aurrera aterako, ez? Oso azte gutxitan kodagolako eta hilingo da. Eta orduan dolu bat transitatu behar du, baina gainera gero erditze hori nola tratatzen duten horri indarkeria handia dago, ez da? Usue zen akaso zauria oraindik bueno, ba, presenteen edo itxigabe zuena, baina, bueno, horruztu dut nahiko ongi zaindu nuela prozesu hori, eta bera, bueno, ba, elkartu ginen behin baino gehiotan, eta denboran bat hartu genuen, eta bar, eta bera prezegoen, eta bazekin indarkeria gontzela, baina karo zuen agitz presente. Bertze guztiak uste dut zauria nahiko ez denek zendatuta, baina, bueno, ja, kontzientzia lan handi bat eginda, eta puntu hortan zeudela. Bai, dena dela, diozunez, zaindu beharreko prozesu bat zen, hau ere ondoko, hau ere. Ez ditxu, diozu, bueno, arrazoiz, jakina, gaia urgentea dela, eta ala ondoru izatzen dute gero testigantzek ere, horiek irakurrita bai. Nabarmen ikusten da. Dena dela bai. Ikusten da gauzak aldatzen ari direla, nolabait, bai. Bidea egiten hasi dela. Gaur egun, bai. Zeintzuk lirateke aldaketa premiazkoenak zure ikuspegiaren arabera? Laburbiltzea zaila izan bueno, da, baina... Bai, ongi erraten duzuen bezala, niretzat agitz urgentea da. Ze, hau da, niretzako, emakumearen kontrako indarkeriarik ikusi zinena. Hau maiz aipatzen dut, eta ustut, erran behar den esaldi bat dela. Ze, orain dela zenbait urte, bat tratu txarrak ere, emakumearen kontrako tratu txarrak ez genituen ikusten emakumearen kontrako indarkeri bezala. Baina hori dagoeneko denok argi dugu zer den emakumearen kontrako indarkeria. Nero, berzagozara onartu edo ez, edo, baina badakigu zer den. Eta hau ez, oraindik hain dago naturalizatua, erditze batek horrela izan behar duela, emakumeak egon behar duela, a ber, igual eramango dut muturrera, baina isilik, ez duela bere iritziak balio, medikua dela dakiena, berak erabakitzen duela gure partez, eman eldukeria tratatu litekeela, batzutan mehatxo egin dakiokeela, hori dugu hain naturalizatuta, hain da, hain dugu barruan zartuta ume bat edukitzeko peaje hori pasa behar dela, denok, bai emakumeak, bai profesionalak, profesionalak ere uste du hori dela erditze bat, horrela hartatu behar duela. Eta ez da nahita egiten ari den indarkeria bat, horrela ikasi du, horrela egiten da, eta horrela errepikatzen du, eta reproduzitzen du etengabe indarkeria bat. Eta berdin jendarteak, kontatzen dugunean, jendeak ez du lertzen, uste dute hori dela erditze bat, zer uste zenuen ba zela ama izatea, ez? Esaldi galdera hori da, etengabe entzuten duguna, orduan, hain dago naturalizatuta, oraindik ez dukula ikusten indarkeria bezala, horretik handa hain urgentea, niretzako da azken gotorlekua, emakumearen kontrako indarkeriaren azken gotorlekua, ikuse zina delako, ez? Orduan hori batetik, eta bertxetik bat zer egin, bueno, ba, nondik hasi hori da, ez? Erraten zenean nondik hasi. Bai, gakoren ba, bat. Ja, bai, nik uste azteko, adibidez, egin daitezken, ezakit, aurreko batean edo elkarrezketa batean erraten duen, ez da, inzaia. Bia, egin dezakegun gauza bat da, profesionalok, ez? Osasun sisteman ari diren profesionalek egin dezaketen gauza bat da, emakumea ingresatzen denean, edo ospitalera sartzen denean, erditzen ari delako. Lehenengo gauza galdetu, zer behar duzu? Eta ez hainbertze jarri motinitoreak, begiratu zakize, takto bat egin, etzan arazi, akaso begietara begiratu, esku bat jarri sorbaldan, eta galetu, zer behar duzu, hemen nago zurekin bidaia hau egiteko, zer behar duzu? Hori denek egin dezakegu, ez da horren zaila, ez da behar aldaketa politikoa handi bat hori egiteko. Ez? Eta horrela akompainatu erditze bat, berak behar duen horrekin dialogo bat ireki, entzun emakumea, begietara begiratu, tratatu pertsona bat bezala, ez objektu bat, ez Iboni Olza psikiatra perinatalak erraten duen bezala, lertuko den bomba bat bezala. Ematen du ordun dagoen emakume arditzer dagoena, bomba bat dela, hor zerbait gertatuko dela, oso arriskutsua, eta egon behar dugula denok gure forces, gure armekin, gure teknologia guztia, hori jarri behar dugula. Prozesu fisiologikoa denean. Digestio egitea bezala, edo arnastea bezala, prozesu fisiologiko bat da. Ez dute erran nahi horrekin ez daudenik arrisku alduko erditzak badaude, baina amaretik bibira. Hor bai, hor ezkerrak dugun teknologia, dugun jakinduria guztia, dugun zientzia, baina bertzeetan ez da behar. Ez da behar, bakarri behar da, akompainamendu errespetuzko bat, empatiko bat. Ez hau dan, azteko, behin hazi aldaketa txikiarekin aldatuko litzateken pila bat, ez? Baina, bueno, ja, pizka joan da, hola, bertze aldaketa batzuetara, banik uste dut, azteko formazioa. Beharra formazioa,
emaginek eta ginekologoek behar dute formazio bat psikologia perinatalean, ze hau ez da prozesu biologiko bat bakarrik, ez da patologikoa, fisiologikoa da, eta ditu, erakartzen du eraldaketa psikologiko ikaragarri sakona, eran behar da, emakume bat aurdun gelitzen denean erditu eta erdiondo hori, hori da, horri ditu zaio amazaroa, nera bezaro bezain potentea da, ez, batzutan, hitz egiten dugu nera bezaroaz, edo hitz egiten dugu menopausiaz, edo klimaterioaz, eta badakik horrek iraultza handia dakarrela. Ba, amazaroa berdina da. Sekulako iraultza dakar. Gero bakoitzak bizi duena bere modura. Ez du, inola ere determinatzen amaizateko modu bat. Baina badago, oinarri biologiko bat, ikaragarri potentea dena, eta behar du arreta berezi bat. Berezia, orduan, hortan egon berko lukete agitz formatuta. Egon berko lukete formatuta noski feminismoan. Etengabe egin behar dituzte emakumearen aldeko autuak, galdetzen emakume bati zer behar duzu, eta zu jarri erdigunean, eta bera izan dadila erabakitzen duena aldiro, momenturo, prozesu hortan, hori da feminismoa. Ez, orduan, derrigor egon behar dute profesionalak feminismoan formatuta. Eta egon behar dute formatuta ere, ez bakarri psikologia perinatalean, baita ere komunikazio tekniketan. Ja, nola, denok ez dakigu, uste dugu, zaintzen dugu lapila bat, baina denok ez dakigu begietara begiratzen eta galetzen, zer behar duzu? Batzutan aurrera zen gara, guk nahi dugu zaindu eta egiten dugu guk berak nahi ez duen zerbait, ez? Hemen liburuan adibidez, Irenek, bera da medikua, eta bera kontatzen du, lehenengo testigantza bat, eta bera kontatzen du. Ni erditzera joan nintzenean ere lehenengo umeaz, ez nien erran nahi medikua nintzenik. Banekielako, gehiago zaindu nahiko nindutela. Eta banekielako berai nola ulertzen duten zaintza, kontrol bat bezala. Zaintza ez da kontrola. Orduan gaude hain urruti nik uste jendarte bezala ulertzetik zer den zaintza. Uste dut horrere, ai barkatu. Lasei. Uste dut horrere beharko luketela formazio bat, ez? Bai, estetxo. Ai, barkatu. Ai, ez ez. Ongi dago, aipatu izana, hasi. Ongi dago estitxo ipatu izana profesionalak, eta giesateko badugu gordeak ero pilulatxo bat, horren, bueno, beste adibide bat estigantza bat giesotzeko. Lehenago dena dela, aipatu dugu jakina indarkeria honen ikusezintasuna, eta ikusezintasun honi kontra egiteko, bueno, asmoz, besteak beste, jaso dituzu aipatu dugu hainbat bizipen, ekarri dugu horietako bat, biktima izan den emakume baten testigantza, eta oraintxe entzunen dugu, saioa Balestena kazetariarena da, eta Berria FM-eri kontatu dio bizitakoa. Entzun. 2019ko maiatza zen 37 asteko haurdunaldia. Gorputzaldi txarra nuen eta ospitalera joan nintzen. Esplorazioa egin zidaten, monitoreak eta taktua. Taktu hori izan zen lehen akatsa, infekzioen atea. Etxera aietzean lasaitu zitzaidan gorputza, baina guatzean sartu orduko urek botan ituen. Mundua gainera etorri zitzaidan, ni ez nintzen erditzeko prest. Berriz ere ez jakintasunak irabazi zuen eta ospitalera bueltatu nintzen, uren koloreak zalantzak sortatzen zizkidalako. San Pau ospitaleko protokoloak garai hartan ez zuen uzten urak bota ondotik etxera bueltatzea. Hor galdu nuen erditzearen kontrola. Eta horren ondotik etorri ziren indukzioa, justifikatua deko taktuak, nire onespenik gabeko bi Hamilton maniobra, hori izan zen, seguruenik pasarterik mingarriena. Bortxatuta sentitu nintzen. Eta testu inguru hartan nire gorputza blokeatu zen, eta ez nuen dilatatzen. Eki ere nekatua zegoen eta sufrimendu fetala agertu zen orduan, eta zesarea. Ez zidaten bikotekidearekin kirofanora sartzen utzi. Eta eki Isabeletik aktera orduko aurpegitxoa erakutsi eta eraman zuten. Noski gehiegizko eskuartzenen eraginez infekzioa agertu zen plazentan eta ekik ere hartu zuen. Bere lehendabiziko egunak zainketa intentsiboen unitatean pasatu behar izan zituen. Hiru hilabete behar izan nituen nik bizitako traumaren kontzientzia hartzeko. Indarkeria obstetrikoa pairatu nuen, orain ez dut zalantzarik. Historia klinikoa eskatu eta sakontasunean aztertzeko indarra lortu nuenean artikulu bat idatzi nuen bizitakoa salatzeko. San Pau ospitaleko obstetrizia arduradun nagusiak deitu zidan orduan eta babesa eman zidan. Halaxe hasi zen sufritutakoaren erraparazioaren lehen urratsa. Nire salaketari esker protokoloak ere egokitu zituzten gero. Horregatik argi dut indarkeria obstetrikoaren kontra borrokatzeko lehen pausoa dela bizitako erditze traumatikoak lau haizetara zabaltzea eta bigarrena osasun langileen eta emakumeon arteko elkarrizketa sustatzea. Bueno, hasteko esan nuke oso eskertzekoa dela, ez? Saioaren eskurtza zabaltasuna hau kontatzeagatik eta bueno,
hemen dugu kasu bat zeinan dagoen bizipena, ez da, violentzia obstetrikoaren bizipena, eta ondoren ba, horretaz kontzientzia hartzea, erreparazioa eta salak eta baita ere, eta oso argi esaten du ze garrantzitsua denez, hitzak jartzea eta partekatzea. Bai, eta saioaren kasuan, ez, liburuan ere agertzen da bere testigantza, ez berak publiko egin zuen, nire importantea iritu zitzaidan hori, ze Euskal Herrian ez da egon erditzea respetatuen aldeko berariazko mugimendurik, bai Espainiar estatuan eta bai estatu frantsesean, eta baina bai hasi dira azkeneko urtetan zenbait ahots ez publiko egiten, ez, gainera saioa, bueno, bakazetari ezala ere bere lana ezagutzen genuen, orduan niretzat agitz garrantzitsua zen saioaren testigantza liburuan egotea, eta hor dago dilbide bat ikaragarri polita, ez, nola erraten duen berak, jo zuenean ospitalera eta ginekologia buruak hartu zuenean, elkarrezketa egin zionean, onartu zionen horren darkaria gontzela, eta nola horrek lagundu zion reparatzen, eta bigarren erbitzan nola erabaki zuen berriz ere ospitale berean izatea, ez, ze bide, berra. Ez? Eta aldiz ikusten dugu adibidez nahi Alkortaren bidea, ez, liburuan eragertzen da, horren berak eratera du bere esperientzia kontatuz bere liburua, eta nola berak salatu behar izan zuen, ebon eraman zuen epaitegietara, ze, bueno, ba, etzuen bertze biderik topatu, iritsi da Nazio Batuen erakundea erranez baiet hor indarkeria gondela, eta hemen Osakidetzak ukatu egin du hori, eta ez dago inolako ez ari betetzen Nazio Batuen erakundeak eskatu duena Espainiar estatua. Pentsa, ez, bera gainera momentu batean liburuan aipatzen zidan niri elkarrezketan erratezian, nik ez ditu ez nuen nahi egin bideau. Norbete pentsatzen du nik nahi nuela egon 10 urtez hemen epaitegietan berriz ere birbiktimizatzen, berriz ere jasotzen indarkeria sistema judizialetik. Nik ez nuen, nahikoa nuen, erra nuenean hemen, hau horrela egin duzu eta zenuten horrela egin behar, bakarren norbaitek erratea arrazoi duzu, nik ez nuen nahita egin, eretzat etzen indarkeria hori, baina ikusten dut zuri ze sufrimendu suposatu dizun eta sentitzen dut. Hori nahikoa nuen, eta ez da egon hori, hori da niretzako zaintza. Hori da nik nola ulertzen ditudan harremanak, eta nola uste dudan izan beharko lukela, errespetuzko harreman bat, ez, ba, ikustea bertzearen mina, eta erratean nik ez dut nahita egin, baina ikusten dut, sufritu duzula, eta sentitzen dut, nahikoa zuen horrekin, ez, norduan jo, zetena Katalunian, bueno, zetena ez jaungi Katalunian egin dela bide hori, ez dakit, oikoa den edo ez, baina, bueno, zaio balestenak ala izan du, aukera hori izan du, eta lagundu di horre aparatzen, eta hemen oraindik, ba, zenbait kasutan behintzat, behira nola gauden, ez, norduan jo, ba, bai, eta gero lehen galdetu diazu zer egin dezakegun, ez, nik aipatu dizut alde batetik formazioa, baina nahi ditut aipatu ere pixkat politika publikoak edo, ze uste dut alde batetik behar dugula ospitaletako datuen gardentasuna oso importantea iruditzen zait, jakitea, bueno, ba, zer den egiten dena ospitaletan, horre lagunduko liguke hobetzen, uste dut behar ditugula hobetu ere baliabide materialak eta giza baliabideak, ikusi ze baldintzatan ari diren lanean, ze horrek ere, hori ere da indarkeria, ez da, ze, ratezian lehen gogunean ere emagin batek, ez dituz, ez dakizu zerratio ditugun, zer denbora gutxi, nola gabiltzan zerrez maila dugun, ez horrela ezin da ongiaten ditu. Ezin ezkoa da. Ordan zaindu ditzagun profesionalak, ez dago ez dara eurentzako zaintza planik, ez? Eta super importantea horrelako, karo, erbitzutan pasatzen dira gauza terriblea, gauza gogorrak batzutan, ez? Baina bizitzan erdatzen diren bezala. Ordan, akompainia ditzagun horiek ongi, ez bihurtzako trauma, izateko doluak, bai, noski, gogorrak momentu batzutan, baina ez ditzagun bihurtu trauma indarkeria den bitartez, orduan, profesional horiek ere behar dute espazio bat zaintzarako gertatzen direnean gauza gogorrak, ume bat hilzen denean adibidez, ba, ez joan behar izatea biara muñean berri berdizte bat hartazera izatea, espazio terapeutikoak, bueno, ez dakit, ez dut hori importantea dela, horretaz aparte legea lorrean ere badago zerregina, eta uste dut baita ere badagola zerregina aktivismoan, eta azteko, emakumeari zinieztea, eta ez erratea, hemen daude berriro emakumeari euren erritzearekin bueltaka eta esageratzen, eta ez zinieztin, ez ez nik erraten bauzin darkeria dela, zinieztea, ez? Nahi Alkorta Nazio Batuen erakundera joan behar izan dute, han aitortu behar izan dute, baina ez dut uste hemen aitortzen ari diogunik hori indarkeria denik. Ez horren ustutu aktivismo ere gauza, guainekan gauza honitz egin behar direla, ikusgarritasuna ona, aliantzak sortu zaioak erratez duena, ez da, emakume eta profesionalen artean, bueno, ustut badagola zer egina bai. Aipatu berri duzu, nola saioak zioen emakumeen eta osasun langileen arteko elkarrizketatu sustatu behar dela edo aliantzak sortu, ez da? Bai. Eta haiei dagokienez esan dugu, liburuak osasun sistema seinalatzen du, baina ez du langileen aurka egiten.
Hain zuzen liburutik ateratzen den ondorioetako bat da, badirela profesional asko eta asko indarkeria hau existitzen dela ikusten dutenak eta lan handia egiten ari direnak sistemaren kontra egiteko, gauzak aldatzen saiatzeko, horrek dakartzan zailtasunen gainetik. Hoietako bat da Bakartxo Ormazabal, emagina da, gaur egun Donostiako Magale etxean lan egiten du, emakumeei erditu aurretik eta erditzean laguntzen, baina horren aurretik ospitale arrunt batean aritu zen, kontatu digu nola izan zen berarentzat kontzientzia hartzeko prozesua, biolentzia obstetrikoa praktikatzen zela onartzea eta horren aurka egitea. Erizaintzako karreran, unibertsitatean, egia da askotan hitz egiten genula, pertsonen autonomiaz eta bar, baina gero praktiketan, osasunaren arlo ezberdinetan, ba, jerarkia bat, paternalismoa eta indarkeria bat zegoela ere konturatu nintzen, osea, konturatzen nintzen momentuan. Gero, matrona ikasten hasi nintzenean, argi ikusten nuen, ez, gauza asko aldatu hartzelela. Negetei izan dut jarrera nahiko kontrafobikoa eta erabakiak hartzeko, ba, asko pentsatu beharra. Horrek lagundu dit, argudiatzeko gaitasuna garatzen, eta sistemaren barruan lan egiten nuenean laguntzen zidan pentsatzeak biolentzia obstetrikoa etzela pertsona bat, ez? Egitura oso bat zegoela atzetik, gure ikasketa kondizionatuak zeudela, erakusten ziguten ba, modu zehatz batean pentsatzen eta horrek ez zuen laguntzen. Gero asko kostatzen da ulertzea gauzak beste modu batera egitean ere ondo edo inkluso hobeto atera daitezkeela. Egitura honen atzean interes ezberdinak daudela jakiteak ere lagundu dit. Eta biolentzia obstetrikoa ez personifikatzeak ba, laguntzen zidan lankidekin hitz egiten eta nire erabakiak bildurri gabe argudiatzen. Batzutan lortzen nuen gauzak modu ezberdinean egitea, baina egia da ba, mugak bat zeudela eta horrelakoetan gastatzen nuen energia handia zela. Askotan etxita bueltatzen nintzen etxera. Ze ona Bakartxoren testigantza, ez da? Eta bitu azkeneko hitzarekin ere galituko nintzak, ez? Etxita, ze bai, alako sistema baten kontra egitea, ba, banek etxua ere bada, ez? Eta honek bai. Ikusle, bai, bai. Bai, ikaragarria, ez? Bakartxon testigantza ere liburuan niretzako, ba, ikaragarria da, ez? Lehen nahi patu dugu daudela liburuan indarkeria pairatu duten zenbait emakumearen testigantza, baina badaude zenbait profesional ere bai, ez? Ginekologo bat, psikiatra perinatal bat eta Bakartxo emagina, ez? Niretzat beraien ekarpena ere sekulakoa da, ez? Jo daude ere bukaeran errespetu zartatu, euren erditzak errespetu zartatutako zenbait emakumearen testigantza ere, ba, hori zoterran duzuen lan on hori erakusteko, ez? Ba, daudela zenbait emagin, zenbait ginekologo, gero eta gehiago noski, lan ondia egiten ari direnak, eta erditze zoragarriak, bueno, zoragarriak erran nahi dut ongi hartatutakoak, erditze zoragarriak izan daiteke zesarea bat, noski, ez gara ari esku hartzei buruz, erditze batzuk behar dituzte esku hartzeak, eta ari garenen errespetu zarrazutako erditzei buruz, ez gara ari erditze fisiologikoi buruz, ari gara erditze guztiei buruz, erditze guztiei behar dute izan, emakume guztiak behar dute ongi tratatuak, eta esku hartzeak behar baldin badira, emakumea ongi tratatua sentitu bada, noski onartuko ditula lasai esku hartze horiek. Izango du dolu bat, akaso ez bazun nahi, ez bazun zezaria bat nahi, ez bazuen, ezakit, epidurala nahi. Dolua, baina dolua bizitzaren parte da, eta eramaten ditugu doluak denok. Orduan, trauma beste gauza bada, trauma gaixotasun bada, eragiten duguna, indarkeriak eragiten duena. Orduan, jo ba, maneretat importantea zen ez, erakustea profesional hauek ere ez, nola ari diren aldatzen, eta nor, aldatu urte hauetan guztietan noski egin duela hobera, noski gurosasun sistema ari dela jartzen, egia da hori. Eta hori egin da, bereziki amen, amei eskerrak, amok eskatu dugulako, amak gaudelako hor borrokan, eta profesionalei eskerrak, ez? Emagin eta ginekologoi eskerrak, eurek ere ari dugulako gauzak barrutik aldatzen, ez? Eta eurek horra rapatuta daudela, Bakartxok liburuan azaltzen du primeran, orain ere entzun dugu, eta azaltzen du primeran giro bat da, ez da, pertsona bat, da, giro bat, antolamendu bat, erabat mekanizista, eta botere, erabat jerarkikoa, ez, jakintza mediko zientifikoan oinarritua erabat, ez, emakumeak degunean jartzen duena, bezik eta teknologia, ez, erabat teknokratikoa, teknologian eta zientzian jartzen duena, jainko bihurtzen duena,
Ez eta horrek salbatuko dit, pentsatzen dugu horrek salbatuko ditu duela dena, eta emakumea bihurtzen dugu objektu, patologia, ez fisiologia, ez objektu, sujetu barkatu erabaki dezakena, ez? Banda giro bat hori dena baimentzen duena, ez? Eta emakumeak aldiz behar duena da errespetua, intimitatea, seguru sentitzea, konfiantza, eta erabakimena, erabakiak hartu alizatea, ez? Orduan jo, ba, niretzat bakartzen dezirantza da, ederra, laguntzen du pila bat ulertzen ezer den profesionalek bizi dutena. Uh-huh. Ez ditu diozu, bai, profesionalei eskerrak jakina, baina amek eskatuta batik batez, ari dela, bueno, piztu dela borroka hau, piztu edo ari dela aurrera egiten borroka hau, aldarrikapen hau ozentzen ari dela gero eta gehiago, eta enjustu ere amaitzeko ez ditu, saioa balestena aditu dugulen, bai, eta ba, saioak berak, berak bizitakoa argia aldizkarian kontatu zuen lehen aldiz, 2020an, eta aurrekoan, haren artikulu hori berrirakurtzen ari ginela, ikusi genuen, orduan berak bi eskaera egin zituela, lehena, amei eskatu zien bat egin eta beren bizipenak isiltasunetik berkatu atera zitzatela, ez da, hori aipatu dugu, eta bigarrena, feminismoari, aferari heldi ezaion, ez da ezinbestean. Eta zuk ere, nabarmentzen duzu, mugimendu feministak, bazterrean daudenak erdigunera ekartzeko lan handia egiten duen arren, sarritan amatasunaren gaia mesfidantzaz edo hartzen duela. Ordea, aldi berean, indarkeria obstetrikoarekin bukatzeko ezinbestekotzat jotzen duzu feminismoa. Beraz, zein da bidea, ez da, argi pixka bat hemen, Bai. Batetik sumatzen duzu, ez, gabezia bat edo falta bat behintzat, baina bidea hori dela bistakoa da. Beraz, nola? Niretzat begi bistakoa da, feminismoak salbatuko gaitu, hori agitza argi dut, baina egia da mesfidantza dagoela. Amatasunaren gai guztiekin bezala, hemen ere bai, ari da bidea egiten, baina kostatu zaigu, ez, feministoi, ba, seguruenik erditzen naturalaren mugimenduarekin, ba, 60ko hamarkadan sortu zen mugimenduaretan, ba, bueno, ba, erritzen naturalaren aldeko mugimendu bat zelako, ez emakumea erdigunean jartzeko mugimendu bat, bezik eta claro, hain zen eskuartua erditzeak garai hartan hain ziren eskuartuak, ba justu bertze muturrera joan zirela zenbait hasiera batean gainera zenbait obstetra eta ezain bertze emakumeak bezik eta obstetra garatu zieten emakumei nola erditu behar ziren epidurali gabe eta ez dakit nola arnaztuta eta hor badago ba azkenena txanponaren bertze alde bat, ez? Berdin egon daiteke hor indarkeria, baina egia da mugimenduarek evoluzio garapen handi bat izan duela eta orain dago mugimendua mundu mailakoa eta amek sustatua da erditze errespetatutako erditzeen aldeko mugimendu bat. Ez da erditzen naturalaren aldekoa da, errespetatutako erditzeen aldeko mugimendua. Orduan, bale, mesfidantza hori uste dut ja utzi daitekeela alde batera. Gainera uste dut gure prozesu psikosexualak ulertzeko bertze modu bat dagoela orain, ez? Garai batean zen ba erditu mini gabe edo benga noski abortuaren borroka, noski pilula antizorgailuana, eta baina orain uste dut ja badagoela gure hilerokoa, gure prozesu psikosexual guztiak, ez izan hilerokoa, haurdunaldia, baldin badago, erditzea, erdi ondoa eta edoskitzea, klimaterioa, hauek guztiak ulertzeko bertze ikuspegi bat, eta hor bakoitzak bizi ditzakegula nahi dugun bezala. Nahi duenak bizi medikalizatuta eta teknologiak lagunduta da primera, baina nahi duenak bizi libreago, teknologiatik eta medikalizatik libreago eta bizi prozesua ez kartzela bat bezala baizik eta gure gorputzaren prozesu ba normal bat bezala, ze garai batean igual kartzela izango zen noski, ez da, gelitzen ginen ordu nahi baino gehiago eta bueno, ez dakit, ez, eta hilerokoarekin gazin genituen mila gauza egin, eta ez dakit, zen ulergarria da, nondik datorren hau guztia, baina orain, biziritzak egu gure prozesuak haunditzez ere askeago, ez, ordan, uste dut ja, hor gaudela, eta berdin hau, ez, bueno, luzatzen ari naiz, baina, baina ulertu behar da, emakume bat, baldin badua, erditzera, eta eskatzen baldin badu, nahi dut, erditze, aleketa fisiologikoena, nere gorputzari guztia izketan, eta emaia zuen denbora, hori ez dela inola ere ama tasuna edo erditzea bizitzeko modu determinatu bat edo atzerakoia edo esentzialista edo inondik ere da emakumea erdigunean jartzea. Zer nahi duzu eta emakumea ez da tontotzen aurdun gelitzen denean eta badaki zer nahi duen eta batzuk nahiko dute epidurala eta esku hartutako erditze bat eta bertze batzuk nahi dute bizi bertze modu batera eta ongi dago eta horiek ez daude patriarkatuak ez die burua jan. Orduan, ba, hoxe, ez da, bizkat, zinetzi emakumeari utzi bizitzen gorputza nahi dugun bezala,
utzi gure prozesu psikosexualak nahi badugu gozatzen, zergatik ez, ez da dena sufrimendua, desde logo ez da sufrimendua, ez du zertan izan sufrimendua, ez du zertan, digestio bat edo arnaz hartzea bezala, ez du zertan, desde logo edoskitzeak, erditzeak, hilerokoak, klimakterioak izan sufrimendua, nahiko gurutza jarri digute gainean, paskatzeko momentua da, orduan uste dut, feminismoak horre eman behar duela pausua eta horrela, eta lehen jarri dudan adibide hortan garbia da, nik uste nahi alkortak ez duela jaso, jaso behar zuen babesa, ez da entzun ezer, gertatuko baliz, emakumearen kontrako indarkeriazko berze kasu bat, nazio baturen erakunderaino irizten dena, eta nazio baturen erakundeak arrazoia ematen diona, Euskal Herrian gertatutako kasu bat balego horrela, kalean geundeke, ginateke seguru, aterako ginateke seguru, eta hemen ez da, apenas entzun den. Odan uste dut badagoela, uste dut, falta dela, ari garela, baina falta dela. Ba, Estitxu Fernandez, mila esker gurekin izateagatik eta azalpen argigarri hauen gatik, eta baitaren oski, bueno, indarkeria hau, eta haren aurkako salak eta edo borroka, ozentzeko egiten duzun lan guztiaren gatik. Eskerrik asko zuei emateagatik zupia eta ikusgarritasuna, ze hori xe behar duenak edazetrikoak ikusgarritasuna ikustea hau. Eraz, eskerrak zuei eta hau zuei. Eskerrik asko Estitxu, osongizan. Bale, Bueno, agurtu dugu Estitxu, baina egia da, Estitxuren liburuak, sortze berri bat liburuak, bueno, ematen duela ez, hitz egiteko aitzakia, osnartzeko aitzakia, eta idazteko aitzakia ere bai, eta horregatik, aipatuko dugu, liburuari tiraka edo gaiari tiraka Ineso Sinagak idatzi zuela berak ere bere artikulotxo bat, gai honi buruz, indarkeria obstetrikoari buruz, txalapartaren webgunean dago irakurgai, gaur egun entzule, aukera balima duzu, hortxe duzu, baina hemen, bueno, bane, igualzuk erakoreko diguzu parte bat dintzat ezta, eta bai, bukatu. Pasartetxo bat atera dugu, eta, bueno, irakurriko dut. Ea. Ni ere bortxatu ninduten segurua zela uste nuen gune horretan. Bai, kamaradak, hemen ere gertatzen da. Orain gertatzen ari da. Eta izena duena, bada. Hemen eta orain. Existitzen da. Gertatzen da. Gertatzen ari da. Nire herriko jaietako txoznatan bortxatzen gaituzten bezala, nire herriko ospitaleko paritorioan ere bai. Eta ez, ez da gure errua. Eta bai, guztion ardura da. Eta bada garaia oihu hau ere plazara ateratzeko. Zularrutan egitera joan zinen eta bortxatu zintuzten. Ni erditzera joan nintzen eta erditik zabaldu ninduten. Nola heldu gara gu onaino? Segi dezagun indarkeria guztiak ikusarazteko lanean. Indarkeria guztiak ikusarazteko lanean. Egin berria laguna. Gaurkoa gogorra, ez pentsa. Bai, gogorra, baina bueno, gustatu zaite, hausnarketa, aitzakia izatea, hemen ontaz hitz egiteko. Eta gogorra bai, baina bueno, bagenekien, ez da. Bai. Bagenekien feminismoa ardatz duen podcast bat etzela izanen beti atsegin inondik inora. Hori da, hori oso argi genuen. Edo nola ere, plazer bat, uxue, plazer bat, Estitxu noski, eta plazer bat entzule, laster arte eta besarka handi bat. Hemendik bi astera ginen dugu bat berriz ere, ordura arte, muso handi bat, eta zaindu, aio!